Eguerdion, nik azalduko dizu eta apurtxu bet, zelan ekintza multzu guzti horiek zelan bideratu ditugun eskolan, ezta? Eta orduan, ipuin liburua sortzeko ekintzak, holan antolatu genituen 3 urteetan zehar. Guk nahi genuen ipuinak landu, baina ez edozein ipuin, ez umek idazten zuten edozein ipuin, baizik eta gure kulturan edo gure tradizioan oinarritutako ipuinak. Eta orduan, lehenengo pausua izan zen, edo holan uste genuen, pertsonaia mitologikoak aztertzea. Eta holan hasi ginen, gela bakoitzak aukeratu zuen pertsonaia bat, eta gela bakoitzean hori bi era desberdinetara landu zen, bata pertsonaia horren deskripzioa egiten, eta bestea horren irudi plastikoa edo sortzen. Eta horrekin, helburua izan zen, azkenengo euskarrilez, fitxategi bat antolatzea eskola bakoitzean, euren pertsonaia mitologikoekin. Hau zen azkenengo euskarria gure eskolan sortu zana, eta hemen ikusten dituzue euskal mitologiako pertsonaiak. Adibidez, hor dekozue gaueko, eta ikusten duzuenez, hemen 2 testu mota landu ziren ona heltzeko. Bata izan zen deskripzio testua, eta bestea, hemen adibidez zelan egin gauekoren maskara, instruzio testua. Hori biak landu ziren, testu biak landu ziren gela guztietan. Eta ikusten duzuenez, badauz bai euskeraz eta baita inglesez ere. Euskeraz guk holan landu genuelako eta inglesez denek ulertzeko moduen. Urte horretan bebai, eta pixka bat horri jarraipen bat emoteko, inauteriak horren inguruan antolatu ziren bebai eskolan, eta ikusten duzuenez hemen argazkietan, gela bakoitzak aukeratutako pertsonaia bezala mozorratu zen inauterietarako, hor daukazue galtzagorriak, gaueko, tartaloak, zurginak, eta beste batzuk egon ziren. Igual, Txanek aipatu du lehenago, baina bai aipatu behar dela, udan nau posiblea dela, ez gaudelako argitaletxe baten menpe, guk libururik ez dugu erabiltzen, eta orduan edozen proiektu da itxakiona, irakasleek proiektu hori hartzeko, eta zikloko helburuak eta ikusita, kurrikulumeko beharretara egokitzeko. Da holan da lan egiteko era. Bigarren urtean hor urdinez daukazuena, ja izan zen ipuinak sortu, pertsonaiak aztertu ostean, hoien ipuinak hasi ginen aztertzen. Orduan, kontatu, irakurri, ipuina testulez landu genuen, hiztegia bebai, eta gero berridatzi egin genituen. Gela bakoitzean, bere ipuina berridatzi, eta horietatik 2 bakarrik aukeratu ziren, ipuin liburuan sartzeko. Herrialde bakoitzetik 2 sartu behar ziren. Hor egon zen itzulpen gintza lan itzela irakasleen partetik, guk bidaltzen genituen gure ipuinak euskeraz, guk euskeraz egiten genituen, gero itzuli egin behar genituen inglesera, beste herrialdetara bidali, eurek bueltan bidari euren hizkuntzetan guk koordinatzailea izan da, dana jaso behar izan genuen, gero hori dan hori argitaletxe bati emoteko, eta argitaratzeko. Orduan, hemen ikusten duzuenez, hemen inglesez agertzen da, bai agertzen da lituanieraz, eta beste hizkuntza guztietan, ez da hori izan zen gure lana. Hau bai izan zen irakasleen lana, ipuinak egitea ez baina. Honen ostean ikasturte honen amaieran, eta Lituaniako argitaletxe bati esker, ze askoz bemerkeagoa izan zenan, guk gure liburua geneukan eskuartean. Eta orduan, azkenengo ikasturterako, 3. ipuin liburua gure eskuetan eta ume bakoitzen eskuetan, bakarrik gelditzen zen, hori dan hori aztertzea. Guk gure ipuinak ezagutzen genituen, baina besteenak ez oso ondo. Da orduan, besteen ipuinak aztertzen hasi ginen. Eta 3. urterako lana izan zen, ipuin horiek aztertu eta gure garatu, interpretatu. Da orduan, aprobetsatuz azkenengo bizita gure herrira izango zela, antolatu genuen olango ekitaldi bat. Eta ekitaldi horretan hemen dituzue argazkiak ez dakitia irudia egiten duzuen, zer egin genuen, izan zen, ipuinetarako koreografia bat asmatu genuen. Eta koreografia horretan, herrialde desberdinetako musika sartu genuen, eta aldi berean, gure dantzak eta gure musika bebai uztartu genuen horretan. Hemen adibidez, ikusten dira, hartu ditugu 2 bideo zati. Eta, lehenengoan,
Adibidez, lehenengoa da, oso txikiak dira, zuek ez aspertzeko. Lehenengoa da Irlandako ipuin bat, eta hor, zelan, neskato bat, lami antzeko zer zelan konkistetzen duen gerlari ausarta bat, eta holan, da hor dekogu Irlandako musika sartuta, gure dantza bat, eta gero sartu gu, gerlariak asaltzeko edo, gure makildantza zati bat, ze iruditu zaigu, egokia. Eta bestean, adibidez, hor bestean ikusiko duzue zelan eskola osoak parte hartu zuen horretan, txikiena bai, eta bestea zen Poloniako ipuin bat, eta zapatari batena, zelan dragoi bat hiltzen duen, eta hori dan hori kontatzen dugu ipuin horrek, eta hor sartu genuen gure zapatain dantza txikientzako, ratera zen gure zapataria, taldetik, eta hori dan hori nik ikusteko aukera izango zuela apurren. Bestean be agertzen da, bestean agertu goko da, dragoi bat bai. Pena bada. Bai. Pena bada, ez da ikusten, baina, teknologia arazoak, zegin dugu. Lehen pasai bilen. Hori izango da, bai. Orduan hori izan zen, 3. urtean, izan zen ja ipuinari amaiera emoteko, eta hori sartuko gara beste ekintza multzo bat oso importantea izan dena bai, eta izan dire bizitak. Eta, egia esan, boste lurralde egon ginen hor sartuta, eta 3 urtetan 5 bizitatu ditugu. Da orduan urte bakoitzean, Txanek lehen aipatu duen bezala, 2 bidaia egin dira. Eta horietatik bat izan da umeekin, beti umeekin, bai? Eta ez 2 edo 4 umeekin, baizik eta gela osoarekin. Orduan, gelan baldin bazeuden 6. mailakoak bakarrik, 6. mailako umeekin. 12, 12, 10, 10, 6, 6. Eta 5 eta 6. mailakoak baldin bazeuden batera, 5 eta 6, bai? Aspaldi honetan, ez dakit, 12 edo ume eman ditugu beti. Hauek oso importanteak izan dira, alde batetik irakaslentzako, izan da, momentua, gure artean koordinatzeko, urrengo pausoa zein den finkatzeko, oin arte egindakoa baloratzeko, eta hori dan hori ez da, baina umentzat, ondino askoz be importanteagoa izan da, zeuki dute, alde batetik lekua ezagutzeko aukera. Eta ez bakarrik ara joan direnak, ez da, joan baino lehenago, beti antolatu dira eskolan nolango aste kulturalak, ez da, adibidez, Poloniara joan ginenean edo, Poloniako aste kulturala, Poloniako aste kulturala antolatu genuen eskolan, eta, nahi jarraituko, teknologia. Eta, horretan gela bakoitzak hartu zuen kultura esparru bat, eta, hemen ikusten da orain, kultura esparru bat, eta hori aste osoan zehar landu zen. Eta gero, azkenengo gunean, ostiralean, hori komunean jartzen zen, eskola osoan, eta denok parte hartzeko besteek landutako gauzekin. Da orduan hemen adibidez ikusten da, ez dakit hauek, ez dakitia lehenengo eta 2. mailakoak ez ziren izan, Poloniako postre bat egin zuten, eta ostiralerako presegoen danok frogatzeko. Eta aldi berean, errezeta, testu lez landu zen gela horretan. Urrengo argazkian agertzen dire, ume txikiak,
kartelak eta ipintzen, ez dire kartelak ipintzen bakarrik, daude kondaira bat kontatzen, Poloniako kondaira bat kontatzen. Bestean ikusten dire zenbakiak polonieraz, ze nagusienek landu zuten bai kokapena eta hori dan hori, baina baita hizkuntza ere, eta azkenengoan, dantza bat, bai, musika eta dantza landu zuten, azkenengoak. Hori, eskola guztiak edo eskola osoak lurralde bera ezagutzeko aukera dauka, baina ara joaten direna bebai, tokian bertan eta elkar bizitzan eta familietan eta aukera ezinbestekoa. Beste aldetik be oso importantea da bidaia, ze da lekua aproposena eurek ikasitako guztia adierazteko. Eta ikasitako guztia da dana, bertsolaritzan egindako bertsoak, gorputz hezkuntzan egindako dantzak horretarako, eta Poloniako astean ikasitako poloniera satia edo hitzak, eta proiektuko, kasu honetan izan zen, pertsonaiak aurkezteko, bai? Hori dan hori, gainera, egiten zuten guztiz arro, bai? Ze ikusten dute, benetan egiten dutena eta ikasten dutena, funtzionaltasun bat daukala, bai? Hemen adibidez, hiru adibide desberdinak ditugu, ia guztiak ikusteko gai garen, lehengoan, badauz Irlandan, daude umeak, gure dantza bat egiten, gimnasian landutakoa, eta, igual bideo zati hori ikusikugu, gero bestea, ia ikusten da. Ia ikusten da. Ez dira dantzariak horretarako ikasi zuten, gimnasiako klasetan eta gainera guztiz arro lehen esan dudan moduen. Bestean ikusten da bebai, hau izan zen Irlandan, bestean izan zen Polonian, Poloniara bai, gero ikusiko da igual, ez dakit, laume bakarrik joan ziren nire ikusteko aukera dagoen, eta hauek ikasi zuten agurra polonieraz, eta holan egin zuten. Seres kolesanki koneksi, jestem Beniak, Sara Beniak. Pogodzimy z małymi seboski z kraju Wasku, w których nazywam się Bartxo Sentzeseme Zeie. Pena bada, ez da ikusten. Eta hurrengoan, ez dakit ikusiko den bez, ez da ikusten bez. Ez, baina... Beitu. Seres kolesanki koneksi, jestem Beniak, Sara Beniak. Pogodzimy z małymi seboski z kraju Wasku, w których nazywam się Bartxo Sentzeseme Zeie jesteśmy z wam... Oain gauza handirik seguro ez duezula ulertu, nik bez, ze polak ere zeo ibili dira, baina bueno. Eta azkenengoa, hau adibidez dira Lituaniako umeak, eta zen euren lana, mitologiaren inguruko lana, eurek egindakoa, eta gero datoz, gureak, horrek esan nahi du, izan zala forum egokia, guztien lana saltzeko. Sprites are also providers of some products to multiply groups and hate. Sometimes they ez direnik esan behar. You mustn't say, you mustn't believe they exist, you mustn't say they don't exist.
hori da, adibidea, gutxi gora bera, zer egiten dugu bizita horietan, ezta? Eta aipatu behar dabe bai, bizitetan komunidadearen papera, komunidade osoaren papera. Ze, alde batetik, herri txiki baten, ez da bakarrik eskola, gurasoak, udaletxea, talde kulturalak, guztiek hartzen dute parte horretan, bai? Bai, alde batetik, dirua lortzeko, zelen esan dugun bezala, gela osoa bidaiatzen da beti, eta ez dute ezebez ordaintzen, beti izaten da doain, eta beste aldetik, gugana etortzen direnean be, umeak eta familietan egoten dira beti, eta, ez 4 edo 5 ume, baizik eta, igual ez dakit, 25 ume etortzen zaizkizue, herri txiki batera, eta hori dan hori antolatu in behar da, eta, talde guztiak daude prest parte hartzeko horretan, bai? Hemen adibidez, ikusten da zelan, antolatzen dugun gauzetan, gauzetara jendea zelan etortzen da, eta gogotsu, beste argazkian, zelan talde batek barbakoa bat antolatu zuten hori, parrilla dantzekoa, bai, bizitarientzako, bestean herriko, guztiek parte hartzen dugula. Eta amaitzeko, azkenengo multzoa, ekintza multzoa, zelan mantendu edo zelan bultzatu harremanak ikasleen artean, bai? Eta hori, izan ziren alde batetik bizitetan landu ziren, da beste aldetik posta, bai posta elektronikoaz eta bai korreoz, bai? Oso zaila da adina hauetako umei idazten jartzea. Eta orduan beti topatu behar da, aitzakiren bat edo gairen bat, eurek idazteko, benetan, eta gainera inglesa, kasu honetan, izan zen oztopoa, ze ez dute menperatzen, benetan. Da, orduan aitzakiak desberdinak bilatzen ziren, edo eskolako albisteak emon, edo ospakizunak, gabonak, astesantuak, eta gero beste bat izan zen Lilipak erein. Lilipa da Galeseko lore nazionala, eta orduan lehenengo bizitara gure Galeseko kideak ekarri zituen 10 Lilipa kipuila eskola bakoitzean landatzeko. Eta orduan, egun berean landatu genituen eskola guztietan, eta gero gauza zen horren berri emotea bestei, emailez edo korreoz, emailez normalean, askoz behar adinagoa data, eta orduan esan, baitu, gureak ondino ez dira atera, edo gureak atera dira, ze gure temperatura dau, eta gure eguraldia dau, eta etxaki bat edukitzea idazteko. Hemen adibidez ikusten dira gure umeak, Lilipak ereiten, eta bestean Galeseko umeak. Eta, ja maitzeko hemen dituzue ekoiztutako lanak, ez da? Oin arte, aukera izan duzue, gauza batzuk ikusteko, beste batzuk ez, baina, ondino, material ugari daukagu, 3 urtetan nahiko atera dugu, eta bakarrik aipatzea, horren guztiaz gain, beste lan batzuk atera ditugu, ez da? Adibidez, urtero, DVD bat egiten genuen, umeek egiten zuten hain zuzen, nire, adibidez, lehenengo urtean izan zen, euren burua aurkezteko, eskola aurkezteko eta herria aurkezteko, eta hemen daukagu adibidetxo bat, ia posiblea den, ikustea. Hello, my name is Joshua. This is my house. It is quite old. This is my donkey. Is it beautiful? Eta, bigarren urtean izan zen, eskolan egiten ziren ekintzak aurkezteko, eta 3. urtean izan zen, hori ikusten dugun bebai, euskara ikastaro trinkoa. Eurek, ez dakit, hitz batzuk jakiteko, edo, agurrak eta zenbakiak, eta hori dan hori, bai? Hemen da, esatitxok. How do you say I am Aitor in Basque? Pay attention. Eta bai, nik euskarari baita bai. Haupa, ni Aitor naiz. Kaixo, ni Anapolo naiz. Kaixo, ni Olatz naiz. Hori ez da, hori eta beste gauza batzu.
Eta, bueno, hoi izan da gutxi gora bera gure aurkezpena, parkatu gure arazo teknikoengatik, baina igual bai, pixka bat argi utzi nahi genuen, honen atzean dagoen filosofia, bai? Eta da, alde batetik, euskera dela importantea, eta beste aldetik bai, umeak direla protagonistak, euren irakaskuntza prozesu honetan, eta, ze importantea dan, mundu guztia parte hartzea edozein proiektutan, eta hori aurrera atera izateko.